beste dokumentu eta, eta protokolo, protokolo batzuk. E, laugarren, bosgarren eta zeigarren erainzkinak, ez? E, honetan ez naiz asko barneratuko, batez ere e, urrengo formakuntzan, osasun eta higiene formakuntzan, e, e, prebentzio neurriak barneratuko e, e, e dituzolako beto laugarren eraskinak dioen, da parte hartzeko e, baldintzak onartu behar e, izango dituztela, bai begiraleek eta bai e, tutore edo familiak, horretarako e, e, entitateak garatu beharko izango du nolabaiteko dokumentuak edo aurrakordio bat e, e, pertsona guztiek sinatu izan behar e, dutena, E, bosgarren erainzkinak dioena da e, higiene eta, eta prebentxo e, neurriak bederatu izan beharko dituzuela, e, kontuan izan, bo e, e, taldeak e, beti berberak izan behar direla, e, segurtasun, e, es, e, segurtasun neurriak e, bideratu, maskarilla, e, distantzia sozalea eta horrelako, horrelako zerak, ez? Eta e, ere garatu beharko duzuen du dokumentu e, bat izango dela, ez? E, bai ere, bigarren eraiskian komentatu izan izan duguna. Eta seigarren esparrua e, derrigorrezko higien eta aprobentzio ekipamenduak eta neurriak E, aurre eta gazte den aizialdiko instalazioetarako. Ez? Hau da, pos, e, etxe batera edo, edo alberge batera, baldin haste kampamentu bat edo, edo koloniak egitera, kontuan izan beharko dituzuela, e, e, eraikin horrek euki behar dituzten e, edo dituen e, e, segurtasun esparroak, zuen jarduerak bideratxeko. Orduan, e, printzipioz, e, alberge edo etxe horrek prestatuta izan beharko ditu segurtasun e, neurri horiek e, zuen jarduerak, e, zuek e, o, espazio horiek e, e, kontuan izateko.